etorri minutera, ondo idazki? Oso ondo? Otz. Otz. Egia esan, hemen goxo gaude, baina ez da giro. Hori pentsatu dut, mi luze badela, begira, hotzari ere aurre egiteko moduko saio bat. Diot, etxean ari diren entzat ere, etxean ikusten hasi. Aitzaki derra da. Gabon, ongi etorri minutera, plas, txalo batzuk, horrekin pixkat berotu. Miluz sofara. Hori da, imintzioak zuk ere egin batzuk, pixkat horrekin berotu. Animantapien oten, ai. Bai, ez, diot, gainera, gorputza ere pixkat astindu eta, ez, Mantapien. Gero finaleko tensioak ere, pixkat gorputz temperatura igoko du akaso. Bai. Gero ja saio hau gautakoan, ez dakit, zaguaren bila joan edo, zuek ikusi. Zapazte labure lehiakiak mesedez, zaguaren bila, bueno, nola deritu horri. Naikari Amane, Idoia Maiur, Josu Tasier. Vale. Ia gaur lortzen dugun. Vale, kostatu zait. Izan daiteke hori. Normalian zuketanik pareja hona itzen du. Bai. Zure txistik harrapatze dut, esplako, gaur ez dut harrapatzu. Baina hori ere bada jokoaren parte. Zakuaren bila. Beti ere, hortaragoaz, Naikari Amane? Bai. Aleinduko ara. Denbora dara magu hortan, Bai. Zazpigarren saioa gurean, ez dago txarto, 1.050 euro zuena dituzu, Bai. Zer falta zaigu bera? Zakua, bai, noski baina. Zakua lortzeko bide horretan. Autokritikarik egin dugu. Ez, Antza. Ba, egin orain. Ez da autokritikarik. Sorte apur bat behar da. Bai, lehiaketa bat da. Bai. Hori da. Bai, zeure jakintzarekin zio zer topatzie, bat dune. Bai. Ez, Ezkarari horrela entziklopedia hautsak endu eta badezpada, irakurriko ditut horrela hauen dentsitateak eta zelako elementuak, ibaiak, errekak, Orduan, ari gara etengabe zortearen zain. Bai. Ia alako batean kas-kas gure atea jotzen duen, eta zakua irabazten dugun. Bueno, bada aukera bat. Ez daukazue zentzortan zorteari deitzeko, erritualik, Ez, orduan, zorteari ere ez digu deitzen. Etorriko da. Etorri nahi badu. Bai, nahi da benian, da. Bueno, egia esan jarrera lasaia. Bueno, bai, ez dira zer, honek pulseri suerti ematen da. Ba, ez dago zuen amuletorik edo. Ez dago, zebez. Eta etxea, norbait, kandela bat bizut. Ba, igual amak edo. Edo aide, gaur irugarren pixukidea. Egia da. Bueno, pixukidea mezela platoan ere sentitzen da, bere energia, ez da? Ari da bultzak aide. Ba, bultzak ez da, indartu dago aide. Idea hona da kandeliena, Bai. Guri amonak eta gidaimenerako azerketa. Ez ondo, bai. Bigarrenean atera duen, hori ere baina. Animo, bikote, zorteo. Ida eta Maior zen baduz? Ongi, zuek? Dobroko miluzen 1.000 euro eskuratuta, horrezko galdera dala eta. Gu oso ondo idoi, bai ezuek bai, Bai. Hemen plan asko dagoelako. Dirutxue lortutako dirutxue gastatzen hasteko. Kuadrilla, urpekaritzako materiala. Askoa. Idoia familia. Familian gertakizun asko daukazu, Momentuz, 500 eurorekin. Zer pentsatu duzu, Kuadrillakin, ez? Logorroinora, ardo hori buruz ikastera. Oso ondo. Ikastera kontuz. Bueno. Familiari esan, norazazte Logroñora zertara ikastera. Ikastera. Gaueko unibertsitateak eta. Bueno. Ez moduz, finala aurrekuen? Ongi. Proba polita da. Bai. Ondo dago, ez da? Bai, etortzen zareten guztieko nahi izaten zuia, finala ze moduz. Gaur izango da helburua, Idoia, finalera iristie. Helburua beti botia, mino. Bai, beti. Zakua, mino. Zuek zakua lortzeko bide horretan, Bai. beste ariketarik egin duzue, lanketarik. Ez dugu bihar. Poliki, lehenengo... Idoiak dio ez duela behar. Ez dugu bihar. Amaiurrek bai, badauka teoria bat. Ez, poliki, lehenengo zerkatu, gero finalera... Ja, pixkanaka, zakua behar da limurtu. Hoi da. Ez lehenbizikoan jot, bueno. Ondo, esan dugu, beratik, datozela Idoia eta Maiur, Idoia zuzenbidea ikasten. Bai. Non, hemen? Ez, Iruñan. Iruñan, ondo. Amaiur zu? Urpekaritza profesionala. Pasaian, esan dugu. Eta, zenbat? Amaitzeko, zenbat falta da? Ni otxaian ja praktiketan. Oso ondo. Baina, bere ala. Idoia zu? Ni nago hasi berri, orduan... Pazientziarekin. Bai, 3 urte hor. Bide zuzenetik joan ezkero bintzat. Horreri izango dira. Zuzen bidez. Ondo, hau txistea guai, hau sartu da. Ari gara pixkanaka makinaria berotzen. Idoia eta Maiur, sorteo non eta ongi etorri. Eskerrik asko. Josu Tasier, Gabon! Gabon. Bai, berdin. Promuz bikote? Ondo. Bikote eta lehen guzuak ere bai? Hori da. Nondi gatoz? Ni Berrogetik eta... Ni Asteazutik. Ez da kasta makala, beraz. Antza,
elkarren bueltan ibiliak ote garen noiz bait edo. Bai, Asier, lanean, non dihar dugu, edo aritu izan gara. Ez, tarteka igual orbelan o frontoien da ibiltzega. Vale. Da... Gure bai? Bai, Ja, noski. Batzu zerbitzen. Gure bai, Zerbitzatzen besteak eskatzen eta bar. Gainontzean, kurrikuluma osatzea aldera, elkar behar bezala ezagutu dezagun, Josu. Zertan ari gara? Mintxe... Ikasten lanean... Lanean. Adingabeko zentro baten adinez lanean, gizarte zitzaile gisa, eta... Ikasketa bukaguta, bertan ja lanean hasitatuan. Asier, zerbitzari bai, baina horrez gain? Ni fabrika baten, tornu vertikal baten egiten delana eta... Tornu vertikala? Bai. Zango da hori, zerbait horrela. Goiti bera eta beti gora eta... Antxe... Ati irikita aurra atatzea. Segi, nolatan animatu gara, bikote? Habla, Josu. Prestatu. Josu izan da. Bat arrazalpena. Aspaliti zijoan kontua, bueno, hasieran hasi gina, behotu ziten jendeak nahi hasieran, klasen egondako batzuk, geho laun batzuk. Zuk ez zerra ipatu gabe? Ez, jendea berotzen hasi zitzaiten. Josu, joan beharra hogazu mituztera. Azken berotu nintzen, da azkeneko momentu denak fallo intziaten. Ja, zu berotu bai. Hori da. Ni plan B. Asier, ez aldago horretarago familia. Eta baten bat ezautzet hemen etorri gona seguru, eta honez sanion ez zu fallatu honek, da. Eskerrak. Plan B. Baina... Plan B, pero nunca falla. Titular bilakatuta, Asier. Nola? Titular bilakatuta, orain. Bai. Zakua irabaziko bagenu, ze asmo? Aurrena irabazi. Bale, ondo. Amestu ezagun. Afari hon batin, tolosalde nola, tak. Taberna hon baten, da geho sobratzenakin, ikusiko. Sobratzen denarekin? Asko, Ikusin behar. Etxen bateko entrada, ikusiko. Ez duzu kalkulatu ez bada. Hauek esan dute, egingo dugu, irabazi, eta irabazizkero hasiko garaia. Ondo? Animo, bikote, zorte hon. Eskerezko. Ia banatzen dugun. Zedez, Miluzeko zakuan adiranok, 51.000 euro. Zer moduz ikusten da, zaioa, zuen talaiatik. Talaia ikastetxea, Onjarbiko lagunak. Hau batzuek! Ikuspegi paregabea, Bazo egintze, Gure lana da. Josu eta Asier, bazeuek hasi kartako banatzen, zeuentzat ze proba, ikusi-makusi, fotokumeak edo... Fotokomiakuk. Ondo, fotokumeak. Nahikari tamanentzat? Ikusi-makusi. Bole. Triboren berbak. Berata. Bai, ikusi-makusi. Ikusi. Nahikari tamane, basatozi adi-adi? Bai, bagatoz. Bai, betiko moduen, ez da? Komeni. Jantzi batzuk, zeuentzat. Batetik 8 adi. Kapela, berokia, jertxea, alkandora, gerrikoa, bakeroak, galtzerdiak, zapatak. Bakeroak, nahikari. 7. Gerrikoa? 5. Jertxea. 3. Alkandora. 4. Kapela. 1. Galtzerdiak. 7. Zapatak. 8. Berokia. 2. Upa, bakeroak. 6. Hau batzuek! Dotore! Zein duzu amane, konjuntua irudikatu, ziko gara Bai, zapatekin. goitxik bera. Oso dotore geratu zaizu, Egun puntu, bikain. Ondo. Ondo, Ibeia Maiur, ipar eta ego, deno ganai arreba ikara noski. Hitzak naztu ditugu, parraldekoak batzuk, egoaldekoak besteak. Eta hausia atera da. Demora, aukera. Gakotu. Aukera, Autua. gerla, Guda. atera, Jalgi. berehala, Fite. neoiz, Clarki. aukera, Autua. gerla, Guda. atera, Jalgi. berehala, Fite. neoiz, Karia. aukera, Autua. gerla, Guda. atera, Jalgi. berehala, Fite. neoiz, Inoiz ez. giltzatu, Gakotu. argi eta garbi, Clarki. arrazoia, zergatia, Karia. Oso ondo! Bueno, esate baterako beran zaran ondonduen eta antzeko izkera bera daukazu ere, Bai, bai? Ondo, Idoia Maiur daukazuek 1 puntu. izen kontrabandoa, eta. Bai?
Ez bai, Nafarroa iparraldeko badako... magia berezi bat. Ba, Josu eta Sier, txirritatxo seguru zuen lagun handia izango litzatekeela, besteak beste, haren moduen CBP seguru, patata tortilla saliek saliera. Bai. Bueno, vale. Tipula gabe, betiko galdera. Bila egondo. Bi sartzen. Dagoen bitartean, egin, jamai baina egin, zuek. Noizi hemen. Baina beste egite gogu, Vale. Ondo, danatan ados. Bai. Danatan ados. Konforme. Josu eta Sier, itxakoinak egertuko dira, eta bertxue. Hemen patata, Gabe. hain dugu plater, Maitea. normala etxe, bakoitzak, Duen. errezeta, Izatea. tipularekin, tipula, Gabe. hortxe dago, Debatea. oberena da ez, Aserretu. tabietatik. Jatea. No? Bueno, poto txiki bat, bai. Pero, Foto tortilla, ondo. 60 puntu ikote. poto da tortilla. Bai, noski. Hori ere dagokionak, rapatu du. Nik nahiago egin egia zan, Nik jan. Bai. Egin? Egin eta jan. Baina egin ere bai, Ez jan. Imintzioak egin edo asmatu zen nahiago zuzuek. Ein. Partu lekua mesez. Idoia Amaiur bestaldean. Ozen lehenbiziko errondara. Demora? Zerua... Astronauta. Bai. Eta? Astronauta, Non? ilargian flotatzen. Non? Espazioan Bai, flotatzen. eta? Vale, soltatzen, ondo, gravitate gabe. Bigarrena. Txoria, okila. Bakarrik egiteko da, Zer da? Eulia, erlea. Bai? Bai. Loria. Erlea lorean polen hartzen. Bai. Bai. Ez. Gonte, gainean. jarrita, bai. Diskoteka, ostatua. Besta. Segurata. Seguratakin azerre. Segurata, Ezin azerre, sartu, diskotekan siguientakin. ezin sartu. Zegin dio. Ez dut izartzen. Bai, ados. Ondo! Zezaina. Segurata Euskara Batuan atezaina. Amane papelien sartunde, Baita. gozatu, Haulan. Ez. Segundo bat utziz gero horrela, igual... Badakizu zein dan ezetzik ezagunena? Bergain diskotekan eta? berdinekue, Bai. zuzauzan koli eitzen, ez dakit, Orduak, jaran egunek, Iritsi eta... zu bai, zu ez. Zergatik. Zeba, atekuk nahi dagoelako non. Benetan, Benetan. Baguezko bat zara. Esku ez. Iruro baina puntu. Donaztiko alizarrean, edo... Bueno, bere txarma dauka, sartu naiz. Ja. Iritsi zero zuek bergain diskotekan izan zarete? Ez. Zanai ere, igual. Momentuz ez. Idoia Amaiur, hartu lekua, mesedez. Josu eta Sier, Baina egon da. bai, probatu. Bai, Probatu eta gero... probatu dana. Bai. Demora. Inspektorea. Inspektorea... Ba, bueno... Inspektorea begiratzen... Meiku ba. Ez da inspektorea da... Erizaina. Ez. No esan entzai horri. Inspektoria zer. Okulista. Ez. Bigarrena. Tabla, maia. Batu maien, barrua sartzen. Kobaztulon baten sartzen? Ez. Ja, Amaiur, hasi igual aseratik edo. Hor. Liburua irakurtzen. Liburua irakurtzen pasatzen. Aurrena zein gara, Amaiur. Liburu gorri pasatzen. Hirugarrena. Hiru, bai. Hiru korrikalari. Ez. Hirugarren. Triatletak, Bai. bi triatleta egiten korrika egiten. Biziketan da korrika. Bai. Ondo. Lehenbizikoa? Bai, ikusi lupakin. Zer da? Lupakin. Putz, izora behi. Detektibe bat. Detektibe. Eta arrasto pista bila ari zen. Detektibea, lupa hartuta horrela. Imprimagailuaren papera. Imprimagailua Amaiur nion, idatzi aurrena, gero bidali imprimatzera, kontrol P, bueno, dena. Bakarra hogeina puntua. Justu teklak. Zertar, berak inun, altzaten dana aldatzen? Segituan. Vale, ondo. Bai. Josu Asier.
zuei esan dizuetenerako, joan behar duzu Emiluzera, imintzio gile trebeak izango zarete. Ba, hau batez, Bai, ikusteko desiaten. Haze presioa, bezalde asier, hartu lekua, nahikari aman ez taldean. Erakustaldi baten esperoan gu beraz, Ozen, demora. Jo, zer da hori? Non dago Josu? Egan, uretan itxoten. Ez. Globua. Dios. Intentzio bai, Zer da? Bero, Bueno. galduta. Bai. Basuan. Bai, bigarrena. Dutxan. Bai. Dutxan, jauzi. Txirriztein da jauzi. Oso ondo. Eta? Txakurra garbitzen. Nor? Jaubia. Dios! Josu! Egurra, Txakurra ere. Trostan. Egiten azizkero, egin. Ondo, indartxu. Eze txakur zan? Geldiri hiperaktibo bat egiten. Jaui baino Kolin digo. bat. Bai. Ona. Eso, danak iruroina puntu. Oianean, estresatu naiz ni. Bai, ja. Ikain. Erakustaldia. Hieroglifiko batzuk orain. Naikarita mane, zuenak, lehenengoa, denpora. Behar, bai onaragoaz, bai, Unpa. bai, Egun pasa. bai. Oso ondo. Goitik hasiko gara, Mr. Bean ingelesez hitz egiten digu, eta Rautzari ek esaten dio. Unpa, lumpa, lehenengo zatia behar dugu. Pertsonai horren izena, eg, unpa, eta sa dakozarren lehenengo zatia, sa, egun pasa. Oso ondo. Egun pasada Sararekin adibidez. Buah, Hace plana, ba plan ikaragarria. Nahikaritza mane, bigarrena, denpora. Moztu ezazu behingoz, zer da? Zara... Motorran zaratia. Bai, bestera batera, hauri da. Bru... Ez, Eh... abertza ikusten da. Motor bat. Bale, laburrau, Moto. bale? Motorra. Moto zareta. Moto... Mototxara, bai. Moto baten zaratie hotxa entzuten da mototxa. Da, bai, baki mototxa koleti, osan da? Zakua irabazizkero? Mototxa baki? Ez. Vale. Bueno, un puntu, ados. Erantzuna argia izana. Seguru? Bai. Eze? Ilea aterako da, berri, zakua. Ja. Halo. Nik 50.000 euro gaitzi, bai. Zuzenien nahi bazuie. Bai? Bai. Lankideok? Bai, 50.000 euro neuretzat. Prestatu. Ez zuentzat. Bai, noski. Bai. Ezela. Bai. Nik ez daukat, baina. Eroglifiko pare bat. Hau lehenengoa, denpora. Ez dakit non. Apa. Bai? Hori zer da, arka. Aparkatu. Oso ondo. Irakurtzen hartzen gara, ap hori, arka eta tu, aparkatu. Oso ondo. Idoia galdetu hori zer da, eta maiurrek. Esango izut, goizu bera esango izut gainera. Aparkatu. Bigarrena, Idoia Maiur, denpora. Neska horrek ederki jotzen du. Marioa, Kobazuloa... Kobazuloa... Nor da? Mari. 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 Marimba. Bai, Marimba. bai, hori bai. Mari, ikusten dugu eta Mariren barruan barioaren zeinu kimikoa ba, marin ba. Oso ondo, marin ba. Tio zen marimba. Perkusio jolea, maiur. Ai ba. Lau makilekin? Ez, speaking. Zer da, Biki nahiko mikrofono lan... antzeko bat. Bai, handiagoa. Bai. Xafla oso luzeak eta... Biki nahiko lan laude. Bai, Wow. Pizkanaka, batzuk iritsi genen laurekin jotzera. Egun puntu, ondo. Gaizki, laurekin. Marin ba, Bai. Ederra izkuentzia. Josu eta Zier, beroglifiko pare bat zuen zape? Jasmatzea ditugun, lehenengoa denpora. Idatzi lauki horretan, Vicente... bale, Ikerrak. ez, Idatzi lauki horretan. Iker. Vicente, esan dugu. Vicente... Zer behar dugu? Vicente... Letra danak ez, zer behar dugu? Biak... Idatzi lauki horretan. Zer Zenbakiak. daukagu argituta? Letraka ikusten dugu. Vicente. Eta lehenengo ez dugu behar, bigarrena bai, izen, azken biak ez, izen, gero azten gara, a. Bizen, azken biak ez, izena, bizenak. Piztutako letrak soilik. Bai, letraka.
Bigarrena bai. Venga, hau bai. Venga. Denpora. Adiskideak eman dit. Do, re, mi, do, re, mi... Ia ez da ikusten da. Tek, koala, Laupe. lakenduta... Vale? Lauko... Azizkide eman dit. Te, zemate. Bost. Boste. Venga. Bostekoa. Venga! Boste, koala, lakenduta, do, re, mi, fa, sol, la. Koa, bostekoa, oso ondo. Elkarri bosteko, mesedez. Ondo. Berroita puntu, oso ikote. Barrutik erantzun da, Ondo, komo bina ere ia, hola lortzen dugun. Nahikari amane. Lehenbiziko eskua. Ezin nau gehiago amorratu. Benetan. Nork gorputzen du Frankensteinen monstruoa Guillermo del Tororen filmean? Jacob Elordi. Horre guapo ez da. Bueno, hor justu. Bokala? Horbe bai. Horbe bai. Gaur erantzun. Egia zaintza denez zalantzan eta plazerean. Ai, oi, ai, eman batean. Ez duzu lekurik Bidean. Ze hitz ezkutatu dugu, zabatu dugu Neomak taldearen abestitik. Plazera, zaintza, hitza, zalantza. Itza. Da baldintza. ai, oi, ai, eman batean. Oso ondo. Bokala? Segi lanean, ze bideo-jokotan aurkituko dugu elementu hau. Minecraft, Fortnite, The Sims, Animal Crossing. The Sims. Bai. Magina bat ordu, osain ditu, no? Bai, Bai. Etxeak eraikita. Bokala? O. Ezin nau gehiago amorratu. Zagit? Alegin nahi duzuen? Edo segi. Bitu, lanien dauz nahi karita mane, da ni pentsaten ze hilek kolore politxeako ian. Ja, pena, Bai. ebakitzea ez da. Bakoitza berera, hemen, ez da. Entzun! Nor da? Artista hau? Elton John, Polly Moores, Fan edo Mika? Polly Moores. Poli zan X-Factoreko ingletarra nena. Mika. Nabarmen. Oso ondo. Bokala? I. Eta eskatuko dugu. Haze aukera. Siesta botatzen saiatu eta obra hotxek zapuztea. Aurreko astean, benetan. Oso ondo! Bai, Ni luzera etorri aurretik siestatxo bat egin, Bai. eta neskalagunaren etxean fatxaga konpontzen. Oso gogorra. Eurek bizimodua ere bai, baina nitea. Idoia Maiur, bigarren eskua. Serie maratoi bat egin du eta orain. Nor da argazkiko euskal artista hau? Popotxo Aiestaran, Javier Gurrutxaga, Jaime Estinus, Peter Ransorena. Popotxo Aiestaran. Josu Asier. Javier Gurrutxaga. Popotxo berarekin batera, ez? Bai. Bokala? Eta Idoia Maiur, adimentxu eta bertxe bat. Itxaroten ari gara arratsalde honetan. Zerbait okesteko tan jende honen aurrean. Arratsalde honetan. Loren bertxioa egin digu, adimentxuk, Zorotan Bele, Txomin Artola, Betagarri, Pantxo eta Peio. Zorotan Bele. Oso ondo. Arratsalde honetan. Apa Oñarbi! Ere zerkia. Ondo. Bokala? Eta aurrera? Urrengo animalietatik zein da lotiena? Panda, igaraba, koala edo lehoia? Ze gustora dena. Panda. Arbatea? Koala. Hogeta bi ordu egunean. Horrela txenengoen, eta obrak, kan. Bokala? Bokala zuek? O. Eta saiatu edo zer? Espera, itxoen, Idoia Maiur, aurrera? Segi. Rantzun?
Venga, ze filma. Leoi erregia. Bai, ez da. Oso ondo. Bokala? Bokala? I. I. Aurrera edo saiaketa? Ikusienak. Bai, egiten du. Bota? Bai. Detektibia izan nahi dut kasu. Zein erratu. Ikusinenak aztertzeko. Ez. Venga, azken aukera. Ez, eskargarik ezakit hori zintzen. Azken galdera. Errelebo probetan, ze pasatzen dute eskuz-esku atletik? Lekukoa, batuta, adarra, zutoina? Lekukoa. Oso ondo. Zein falta izugu? Bokala? Bokala. O. Faltatzen. Bale, ba, detektibea izan nahi dut, kasu ilunenak aztertzeko. Oso ondo. Detektibea gaur, Presente. Bigarren komodina. Josu. Ari gertatzen zaite, Bai. Bai. Beti nahi ikusten Horlako hiletanak eta Bueno. detektibinak. Bai. sena ere garatuko duzu, beraz. Erne, Josu Asier, oazen komoinaren bila, puntuak ere behar ditugu. Amez gaiztoak aurrak garenean. Zenbat aldiz irabazi du Jokin Altunak buruz buruko txapelketa nagusia, azte lanak orain. Bitan, irutan, lautan, 5 aldiz. Hiru esan nik. Nik bai. Bai, iragarrazten dut. Hiru. Ez lautan? Bi. Lau. Bokala? Ondo. Senak agindu digu erantzutea entzun. Zenbat tiro, ez broma. Nor entzun dugu kantuan. Freddie Mercury, Michael Jackson, Mick Jagger, Paul McCartney. Freddie Mercury? Ondo. Wembley. Bai. Bokala? Saiatu gaitezke publikoarekin? Eo! Bueno, nahi kondo. Ondo? Ondo, segi? Tirorerorero. Apoñar bitxalo, gero bat, oso ondo, Publiko ona, Ebazu! Ba, bibotea, eta hori izango da, bai. Mozorrotu zera, Freddie Mercury? Noiz baita gazo. Txarra, Hauek lanean, Begusuak, animo! Segi. Josu Asier. Ze telesailetako irudia da. Halston, Cristobal Valenciaga, Belly Ralph edo Oh Dior. Eskatza bat. Aikena. Akalia egin ematkein ez. Zer? Valenciaga? Bai? Oso ondo. Bokala? No, ez. Ari gara, egin alak egiten, ze bikote? Aurrera? Valenciaga izan, Bai, noski. Saetuik. Segi. Zure zilborrean Bapatean musu ematean Nortzen goze taldeko abesaria, Zurine Hidalgo, Aiora Renteria, Leire Martínez, Inez Osinaga. Leire Martínez. Aiora Renteria? Ez. Aiora Zemaiz? Naikari amane? Inez Osinaga. Ondo. Bai. Bokala? I. Mez gaiztoak aurra garenean. Askatu. Ia ba. Gurasoen gana joan naiz eta dena ondo dagoela esan didate. Ai, seguru? Bai. Ondo! Komodina? Markailuai begiratzeko momentua, 180 eta komodina lekeizion, 200 komodin, beran, 280, berrodi asteazun. Zein da zuzena? Ba, guzti erabakiko dugu, proba hau eta gero, nahikari eman, txarto ez komodinarekin, puntualdetik bez, eta zeuek erantzuten hasi lehenengo errondan. Euskaltzaindiaren arabera, adi, zuzen idatzita daude. Aizpea, alterofilia, hieroglifikoa, usadioa, urkoa, arpa, atabala, osbera, homoplatoa, armaila, elizea. Homoplatoa. Sorbaldako ezurrak ez dara mahatxerik bikote.
Idoia Maiur. Armaia. Josu Asier. Alterofilia. Eliza. Urkoa. Urbila gertukoa. Ozbera. Gu bai, egunotan. Atabala. Atxerik ez zara ma, atabalak. Idoia Maiur. Espertu behar guk, Ez, komo egin hortzen dugu? Ez, badire. Hieroglifikoa. Claro, elizen dira. Planteo egiteko aukera, 60 edo erabili daukazuen komodinak eta hori guztia. Zein, aizpega ezki. Bale. Usadioa. Atxerik ez zara ma. Punturik ez. Lehenengo rondan. Bigarren rondan. Bai, merezkidonek, obat. Idoia Maiur. Atxeta guzti. Amaieran. Idoia Maiur, bigarren rondan, psikologia korronte edo eskolak dira. Funtzionalismoa, estrukturalismoa, asoziazionismoa, humanismoa, paralelismoa, konduktismoa, gestalta, simbiotismoa, psikoanalizia, kognitibismoa, marxismoa. Psikoanalizia. Aita Freud duena. Konduktismoa. Ondo? Funtzionalismoa. Meretzigarren mendean sortuta. Kognitibismoa. Estatu Batuetatik datorren korrontea. Gestalta. Hau, Alemanian. Osondo, nahikari emane? Simbiotismoa. Espezie desberdinen arteko elkarrekintza da, hau biologian erabiltzen da. Idoia Maiur? Komodina. Humanismoa. Josu Asier. Estrukturalismoa. Azkena? Komodina. Orain bai. Asoziazionismoari eskerrena da 30 puntu. Eta azken errondan, hip-hop dantza pausoak dira. Josu Asier, zauek hasiko zarete. Pinky Promise, Harlem Shake, Party Machine, Relief, Steve Martin, Roger Rabbit, Pepper Seed, Happy Feet, Bart Simpson, Just Hands, Running Man. Bota. Running Man. Nahikari emane? Harlem Shake. Asko edatu zen hau? Roger Rabbit. Piperset. Party Machine. Bart Simpson. No? Relief. Releve, baleteko mugimendu hau. Nahikari emane? Just Hands. Obrez, yes. Bata goizkiz. Mugimendua, yes. Idoia Maiur? Happy Feet. Bale, osatu edo planto? Osatzen dugu. Osatu? Bai. Steve Martin. Pinky Promise, elkarri egin. Oso ondo! Hema 30 puntu. Markagailuan gora. Eta markagailuak honela geratu dira lareun lekeition, 700 puntu beran, eta berronda berroia zeazun. Iesu eta xier. Saiatu gara breakdance pixka bat egin da, azkenean lurrera erori. Bai. Lehenbiziko saioa eta azkena omen. Pena. Zer moduz?
Ondo. Penatuta. Bai. Gure bai, Ze hartu dizuegu oso tankera ona, Oso modura ere diot, ostariak eta jatorrak eta... Naturalak. Natural, etorri bezala alde imarko dugula noski, baina merezizan du, esperientzia. Bai. Horrengo baten digo, etorriko behar. Etorri atiek zabalik, Josu Asier, plazer bat. Apo, ikote! Ez dago erraza, azken aldi honetan, mil luzen aurrera egiten, lekitxarrak sendo, beratarrak ere bai, eta alde biak pozik noski. Bai. Saioa zera besterik ez da ipatu. Finalera, iritsi eta iritsiko bagina zer egin eta Nekari Amane prest gaude? Bai. Jokatirari, azera emateko, ondo, Idoia Amaiur, Noski. Azoragarri, lekitxarrak, erantzutelenak, gozen, jokatirara. Demora, zein da Katarreko hiriburua? Paso. Doha, zenbat alde paralelo ditu trapezioak? Bi. Bi. Nork konposatu zuen baserria zartzuela? Paso. Uridik. Eta ze musika mota entzuten da Donostiako 15 aldian? Jasa. Klasikoa entzuten da. Indiako ze hirirekin lotzen zen Ama Teresa? Mumbai. Kalkutarekin. Zein da Euskal Herriko bigarren hiririk populatuena? Gasteiz. Gasteiz da bai. Himalaiako ze mendikatetan dago, K2 mendia. Paso. Karakorum mendikatean. Eta zein lurraldetako udalerria da Baigorri? Lapurdi. Nafarroa berea. Zenbat jokalari ditu beisbol talde bakoitzak zelaian? 12. 9. Eta nola deitzen zen Itzaltzuko bardoa? Paso. Martxot. Zein da munduko oianik handiena? Amazonas. Ondo. Zein musika tresna jotzen zuen Edi Palmierik? Paso. Pianoa jotzen zuen. Nor da gaur egun Donostiako alkatea? Eneko Goia. Jon Intxausti da. Brankara begira, Txalupako zein alde da Ababorra? Ezkerreko aldea. Ezkerra bai. Eta zemagarren mendetakoa izan zen Julian Gaiarre barkatu tenorra. 19. 19, oso ondo. Zein herrialdetakoa da Feta Gazta? Grezia. Greziakoa da. Zein taldetako atezaina da Aitor Fernandez? Osasuna. Osasunakoa. Zein da satelite bidezko arabiar telebista kate nagusia? Paso. Al Jazeera da. Zein urtarotan zaude zozomikote egunetan bazaude? Udan. Udaberrian. Nork zuzendu du Karmele filma? Paso. Asier Altunak. Eta zenbat da 26 bider lau? 104. 104. Zein musika talderen gitar jolea da Keith Richards? Paso. The Rolling Stones. Eta zein herrialdetako provintzia da Manitoba? Paso. Kanadakoa. Nola du izena Rosaliaren disko berriak? Paso. Lux du izena. Zein kiroletan daude bereziki Kadi deituriko laguntzaileak? Tenis. Golfean. Zein ozeanotan itsasoratzen da Gambia ibaia? Atlantikoan. Boi? Zein zen Bernard Goienetxe Apezaren goitizena? Paso. Matalaz. Zenbat atz ditu hipopotamoak hanka bakoitzean? 4. 4. Zein izen goitizen ezaguna Miriam Makeba abeslaria? Paso. Afrikaren ama. Zeri diozu beldur panofobia baldin baduzu? Lurra. Denari diozu beldur eta... Eusten! Sokatira osuna ikusi dugu. Maikari Amane, finalkez, bai. Zelan? Ondo, finaltxu baterako goz. Bai, bueno, gaur ezin, baina aurrengo biluzen gu zeuen zain, hau pasue. Baikote! Idoia eta Amaiur, hemen gara berriz. Ondo, sokatirako gorra jokatuta. Bai. Ezta, baina ipatu duzu guk zakua egingo dugu. Zorterik eta gabe, irabazi. Zuzenean. Bueno. Gaur akaso? Ez dakigu. Irabazi eta eraman. Beira aldera erne, 51.000 eta 700 euro. Karagarria, Nola da? Ero. Tirorerorero. Oinarbiko talaiako laguna agapazue. Publiko ona, zona, Egin etxeko edi.
Ja, gero geratuko da pixka tristeagoa, Ez, ezta? egi? Pero! Itentzu Ja, oinarrikoak, fina dira. Etxeko deialdia gurekin bat egiteko momentua iritsi da, eta aplikazioaren bidez sari zoragarria. Bueno, kamiseta erakusten gabiltz, Bai, erakusten erizara, gabiltz. bai. Hortxe ikusi dut nik gertuen. Ez pentsa horren besterako da nik. Zerk dauka balioa, esklusiba dala. Ezin dela erosi, ezin dela eskuratu, ez dutela oparitzen. Hau, daramanak ez dau inon. Hau, erute mazun da, Esklusiba. zuzauz eroskin, eta dinozu. Aplikazioa irabazi egin jau. Nik. Gonaldiak, Baita ere, landetxeetan. baita ere. Ikusi zuzen landetxeetara? Joan Bai. gauzera dauen, eta Horre- zekirak eta ditugun. Solairu askotakoak, eta Ondo. komunak dituzte, eta... Komun asko, Bai, eta noski. landetxe batera joan, Idoia Maiur, oso plan hona izango litzateke, kotxien musika jarrita esate baterako. Badauz kantu batzuk, astezeinak direnak daukaten introa dalata. Bai. Entzutezu tandon edo gitarra bat edo piano bat edo, eta esatezu, nire kantia da. Holan, Amaiur, Idoia holan burura atortzien kanturen bat. Riganan famos hori. SM. bai. Hori da, Ez da nem, bai. Bai. Temazo. Bai. Basare, te musika sale? Bai. Bai, Ondo? bai. Bai. Nire albokuritzat galdetuko, musika sale basaran? Intro bat oso ezaguna adibidez. Tan. Bai. Bueno, da, pasarte bat. Bosgarren sinfonia. Da, bakizu, baita ere. zerbatorren, pentsa. Idoia Maiur, gitarri ez, pianoa bai, adi. Abesti originalean entzuten den lehen elementua pianoa da. Hau da, pianoarekin hasten diren abestiak. Denpora. Vale. Bohemian Rhapsody. Azten da piano adibidez? Bai. Ez? Ez. Azten da kantatzen dira. Hey Jude. Hey Jude? Bai. Bueno, Beatlesena, Bai. puñena zan, Bohemian Rhapsody. Guns N' Roses, November Rain. Bai. Afrika. Toto, Afrika. Toto ez? Ez. Gloria Gaynorren, I Will Survive. Bai. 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 Abaren Bai, Dancing Bai. Queen. Rocketman? Elton Johnen Rocketman. Ez, venga. Itoizen Elurretan. Bai. Bai. Amy Winehousen Back to Black. Fua. Bai. Nik erran Batu bai. Benito Lertxundiren Mirotzak. Bazakit, ez. Leonard Cohenen Aleluia. Bai. Bai. Egiaztatu egingo dugu. A ver. Bueno, Hiru vale. bakarrik. Vale, a ver. Nik eran Aldatzen nun. dugu bakarra. Black to Black bai? Aldatu Nola doinua? Black to Blackena. Hori Amy Winehousena. Baina, bertan berzi, vale. Zein gehiago? Ez utziola. Vale, bai ez nugola? Bai. A ver, denbora. Vale, ez, Vale. vale, akigu Black to Black, bai. Aleluia azten da pianokin. Nik erran igual da 8, Vale. Bai. Hau, Afrika. mendikan? November Rain. November Rain. Eta... Afrika? Bai, saiatu. Afrika, bai, vale. Vale. Ya está, iru banitxun, jai moitxu iru. Vale. Sei, vale, hauek iruek ez dire, zinalatugu. Hau, Bai, hau, Afrika. eta hau, vale. Moitxu iru. Bai. Zein ez du mugitu? Rocketman ez du mugitu? Do bai. Ba, hori ez du mugitu. Bohemian Rhapsody da pianokin hasiran? Ez ez da kantatzen? Hori da, bai. Ez aldazu. Vale. Eta bertze bat? November... Ez Hey Jude? I Will Survive. Vale, ya está, utxela. Bai. Idoia eta Maiur. A ver. Urrezko galdera. Bi luzeenak dira. Bohemian Denbora. Rhapsody seguro. Pues Bohemian Rhapsody bat. Eta Gartzia gero... zein? Ez da ditu. Afrika da gauzia, elurretan edo nahiko luz. Aleluia? Ez, aleluia nik erran ez dut. Bai, mamardut bat. Back to Mamardut, Black? ez, elurretan mamardut. Bai, emazut. Zakit. Zer moduz? Bueno, Bueno, batzuk bai, bertzeak ez. aurreko inon hobe. Bai, bertze aurreko baino gehiago. Baki. Bai. A Osko ver. ezagunak, Bai. Back to Black. Pam, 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 pam. Ton. Bateriarekin batera. Bai. Entzuten dira. Enbiziko notak. Zer besti, zoragarri dan, Sakona, bai. Bai. Dancing Queen. Abana, bai. Zeiten du. Tarari. Mi pipa. Etxiera hori, bai.
November Rain. Zehazki piano baten mi notarekin hasten da. I will survive it zen. Gero beste nota mordo bat. Osa, bai bada. Baiezko eremuan, elurretan. Bai, piano bat horrela oso libreki, alako batean desagertu eta gero gitarrak abiatzen kantua. Afrika ezezko eremuan. Bateria, perkusioa, eta ondoren zinteak. Taran, tan, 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 eta bat. Ezezko eremuan, mirotzak. Ez zara inoiz. Abesti originala, arparekin hasten da. Mira, olatzek jotako arpa. Dantzak ibilea Bohemian Rhapsody, egia esan 6 abesti ditu Bohemian Rhapsody. Bere baitan ez da. Baten barruen. Pianoko zati zoragarria beba dauka, hasiera. Pianoarekin. ¿Adiós? Pues. Pues a ver. Bai? Is this the real life? Ahotsarekin Is izan da. this just fantasy? Horrela hasten da. Hey Juden ere, hey! Hori, esaten du pianoa entzun horretik. Paul McCartney. Haleluia ere, ez ezkoan behar genuen, ze teklatua baina organo elektrikoa da entzuten den instrumentua, ez pianoa. Bueno. Eta Rocketman eta I Will Survive. Da I Will Survive bai. Oso ondo, Idoia Maiur. Oso ondo pasatu dugu, zuek ikusten finala egiten. 300 momentuz, iurrezko galderak, ze gordetzen duen gaur, 1000 euro irabazteko aukera, bi luzeenak. Zeintzuk diren, galdetu dugu. Bohemian Rhapsody, aukeren artean. Bai. Beste kantu dira, ez da? Bai. Bai. Oh, bai. Ia 6 minutuko iraupena. Bai? Ba, Hey Jude eta November Rain behar dituen. Bai. Idoia eta Maiur! Bueno, 1.300 euro badara matzagu, momentuz etxera, musikari herria bera, segi piano azintzen, urreman gehiago, apazue? Ezkerrik asko etxeko egi, segi Miluzikaren musika. Hori da. Miluzaren musikarekin. Pianoa joz, Miluzeren musika. Miluzeren.